Kaixo, ongi etorria. Funtzioekin hasi aurretik jakin behar dugu zer diren eta zertarako erabiltzen diren koordenatu kartesianak. Eta hortarako hemen adibide bat jarria dut. P, puntua esan nahi du, eta paretesi artean bi zenbaki, 2 eta 3, koma batez banatuta. Eta koordenatuak zeintzu dira? Bi hauek, 2 eta 3. Eta hauek esaten digute P puntua nun dagoen. Plan honetan nun dagoen. Eta hortarako jakin behar ditugu lehenengo gauzak bi ardatz daudela, ardatza honen izena absisa ardatza da. Eta hemen jartzen dira isaren balioak. Edo balio askeak. Adibidez, esaten badigute denbora, hemen jarriko nuke denbora. Euroak baldin badira, jarriko dituzke menpekoak. Ze hauek menpekoak dira. Eta ordan horiek dira ordenatu ardatza. Ia. Eta bi ardatzak elkartzen diren ebakidura puntua hori da koordenatuen jatorria. O jarriko dugu. Hor dago O. Orduan. Absisa ardatzan, isak daudela, jarri behar ditugu hemendik hasita. Eta hau, 0 izango da, jatorria. Hau, 0 baldin bada, hau izango ditzake 1, 2, 3, 4, 5. Jarri dezakegu, 2naka, 3naka, 4naka, nahi den bezala. Baina ezkerreta, jarri beharko nuke baita ere, 2naka jarri badugu, 2naka. 3naka jarri badugu, 3naka. Nola, banaka joan gera, ezkerreta ere joango gera, banaka. Beraz, hau 0 baldin bada, hau da, -1, -2, -3, -4. Absisa ardatza definitu dugu, orduan gogoratu zaitezte, beti da ezkerretik eskubira zenbakiak handitzen joaten dira, eta erdian 0 dago. Eta bestea, ordenatuak, hemen jarri behar ditugu baita ere 0tik hasita. Orduan, goruz, zer da? 1, 2, 3. Ikusi duzuen bezala, hemen zenbakiak ardatzaren azpian jarri ditut. Eta hemen jarri behar dira ezkerretara, ez eskubitara. Orduan, jarriko dut hemen 1, 2, 3, 4. Infinito arte. Eta hau 0 baldin bada, beraka joango da, -1, -2, -3, -4, -5, eta bat, eta bat. Orduan, ikusi duzuen bezala, hau da, isa ardatza, hau da, i ardatza. Eta, horren, bai jarrezak egola P puntua. Lehenengoa, beti da, isa. Eta bigarrena, i. Isa aurkituko du hemen, eta i izango da bere altuera. Orduan, 2, 3 puntua nun egongo da. Bartu joan behar dugu. Isa, bi dago lekura, beraz, onera, 2. Eta altura, 3. Honean iritsi behar dugu. Orduan, joango gora, positiboa dako, hemenik ere bai, eta hori izango izateke P puntua. Isa 2 eta i 3 elkartzen den ebakidura puntu hori izango da P puntua. Bestetik esaten dugu plano hau 4 kuadrantetan banatuta dagoela. Hau izango izateke lehenengo kuadrantean, bigarrena, 3. eta 4. kuadrantean. Lehenengo kuadrantean daudenak zentzu dira. Isa baldin badu positiboa eta i positiboa, biak positiboa baldin badira, hemen dago. Zer gertatzen da, isa negatiboa baldin badago, eta i positiboa, bigarren kuadrantean dagoela. Negatiboa da eta altura positiboa. Hemen daudenak zentzu dira, biak negatiboak direnak. Orda, negatiboa da isa eta negatiboa da i. Eta hemen zer gertatzen da? Hemen isa positiboa da. Eta altura, hemen daudenak, zerotik bera daude, negatiboak dira. Beraz, hau banatuta, guk puntu bat ikusten behar dugu, jakin dezakegu, zer kuadrantetan dagoen. Badaude beste puntu batzuk, ez daudela kuadrantetan, bezik ardatzaren gainean daudenak. Isaren gainean, ala, iaren gainean. Horren adibide batzuk egingo ditugu. 5 puntu hauek jarriko ditugu plan honetan. Lehenengo koordenatuak. 5, 4. Lehenengoa badakigu isa dela. Horra joan behar dugu 5. Honeaino. Eta 4.
altura lau. Horreten badugu, ekartzen badugu, hori izango zateke A puntua. Ikusten zuen bezala, lehenengo kuadrantean dago. Bigarren da, 0 minus 2. 0 bali badago ez dago kuadrante batean, egongo da ardaz baten gainean. Ordan, isa 0. Isa 0 hemen da. Eta bigarrenak esaten du altuera, minus 2. Horra joan behar du hemen, 0tik beraka bat, 2. Hor egongo da B puntua. C puntua, biak minus dira, beraz hemen dago. Hirugarren kuadrantean. Jarriko dugu, isa minus 3. Bat, 2, 3. Eta altura minus 1. Joatea beraka, horrela, eta hori C. D. Beraz, hau ere, ardaz baten gainean, 0 bat duelako. Altura 0 du, horren hango da, isan. Minus laura joango gera. Bat, 2, 3, hemen. Eta altura, ez du alturarik, horren hemen jarriko da. Eta hori da, D. Eta E. Minus eta plus. Horrek esan nahi du, egongo dela, kuadrante honetan, bigarrenean. Lehenengoa negatiboa delako, eta bigarrena positiboa. Horra joango gara minus 3, bat, 2, 3, eta altuera 2. Eta jarriko dugu, hemen, E. Eta sarrera honekin, funtzioak aztertzen has gaitezke. Beste bat arte, agur.